Esan bezala, gaur pozik gaude Euskal Herri Irratian zer dela kausa, bada Rotxapea auzotik Patxilarrainzar ikastetxetik bizitan etorri zaizkigulako hainbat lagun. Gaur, zehazki, lehen hezkuntzako, bigarren Z taldeko kideak. Egunon guzioi! Egunon! Gauza bat, etxetik ikusiko gaituzte kamera horretatik, beraz agurtu etxekoak, mesedez? Saiezu, kaixo! Kaixo! Kaixo ama! Kaixo ama! Edo, begira begira, gauza bitxi bat! Gauza bitxi bat, hau grabatu behar dugu, eta gero zuek ikusiko duzu, beraz agurtzen alduzue zeuen burua. Kaixo ni! Kaixo ni! Kaixo ni! Kaixo ni! Osongi, bueno tira, esan didate Patxilarrainzarretik etorri zaretela, ez da? Nola etorri zarete? Ez urbindu gehi egirati, ez urbindu. Autobuse ez bila besaz, eta ongi egin duzue bidaia? Bai! Eta zer zeharkatu duzue, zubi bat, hor goian, edo nola ibili zarete? Bai! Ederki. Ta zekarri didazu, zekarri diguzu, Euskal Herri Erratira. Hor, jarri herrian, Txistea, albizteak, eta albizteak. Osongi. Bale, ederki, orduan, zerekin hasiko gara, albistekin? Bai. Venga, hasi albistekin, mesedez. Albisteak, Euskal Herriko itzulia. Pasaden astelenean, apirilaren iruan, Euskal Herriko txirrindula itzulia hasi zen Irunean. Aurten 57. Itzulia ospatzen ari da. Iruñeak eman dio hasiera lehenengo bi etapei eta Eibarren amaituko da. Apirilaren 8. Alberto Cortador, Alejandro Malverde, Los Ikion, Izagirren eta beste hainbat txirrindulari parte hartzen dute. Ederki saioa, Xer, zer jozuzu? Bota maitia. Euskal Herria Irratia Aupa, Xer! Jarrantu Ai, segi baitia! Ederki oso ongi egituzu, Asier, gaina zure urte betetzea da eta gaur berezia da, pixkat igual urduri genbiltzan, ez da? Bueno, orduan, albistekin amaitu dugu, tokatzen zaigu orain, zer? Asmakizunak, bota irati! Besoak, gora besoak, pera burdina dator eguran saltzera. Burdina badura indarra hartzera, nor da? Akitzui buruatzen zaizue, zein den? Bai, zein? Aizkolaria! Aizkolaria! Oso ongi, zora garri! Esan mesedez, ni oso mantxoan aizorrelako eta lagu espadiazu esaten, ez dut asmatuko nik. Berak irinan ahaztu, eta zuko ogia jan, asmatu eta esan orki egiten duen egunez, du eta gau ez lan. Nor da? Okina, ez da? Ederki, oso ongi! Itxon, jarriko izugu pixkat, bota! Zirrentzarran, tarikitauki, egunero egiten ditu, mai bat eta bi auki, nor da? Txisteak. Itxon, nor da? Arotza. Arotza, ederki, oso ongi egin duzu maitea. Eta zire papera oian? Ez dauka. Ez dauka buruz egin du, meritu handia. Bota, zein da horrengoa txisteak, ez da? Baina txiste honak. Ona da, bai, seguro. Irakaslearen eta ikaslearen arteko elkarrizketa zenbat ez urdazka zure gorputzak? 48 jauna. Uru gogorra, esan izun esan atzo 47 ez ur bakari dauzkala giza gorputzak? Baina gaur, hori basur bat, irentxi dut ordea. Oso ona, gaina oso ongi egin duzue. Venga, horrengoa, animo, hemen daukazue mikro. Miraturik zizkara eta txarrendagiraren gana jan zendagira sanzion. Ez daukazu betaurreko beharrik, azenario asko jan behar duzu. Azenario da begientzat erremediorik onena. Eta zuk nola dakizu hori galdutu zion gizuna zendagilari? Oso erraz, zuk ikusi alduzu inoiz untxi betaurreko dunik? Oso ona, oso egin duzu egaina serio la grazia handia. Asier, zure urte betetzea da, baina lasai, Abestuko dugu zerbait edo zer eginen dugu, bai? Hizkuntzaren manifestazioa!
Bai, hori nahi duzu, ez zirkorrikarena, bai. Venga, bat, bi, eta hiru. Hizkuntzaren malabarista, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, zerri garoko gara. Ederki egin duzu, etxalo bat merezi duzu eta zuek jo beharko duzu, ez baitugu beste inor hemen. Eskerrik asko, Famatua, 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 famat